Bai, ikastaroaren helburua berez da tresna ikastaroak online emateko edo tresna berriak ezagutaraztea. Horretarako 3 tresna berezi ekarri ditut, bata da Big Blue Button, dala webinarrak egiteko tresna, baliatu daiteko baitaren bilerak egiteko, elkarlanean aritzeko eta hor, baina batez pentsatu dago ikastaroak hainbat pertsonen artean egin, bideo, audio ikastaroak dira, nun jende bat parte hartu dezake, txata dago, jendearen aurpegiak ikusten dira, audioz ikusten dira aurpegiak, eta beraz da, gela virtual bat izango balitz zela, eta gainera aukerarekin gero hori gordeta duki eta visualizatzeko, hori dugu. Gero, Mozilla Popcorn da multimedia areagotu bat, edo bideoi balio gehigarria emateko tresna bat, Mozilla sortua. Bideoen gainean txertatu daitezke etiketak, Wikipediako definizioak, mapak, Twitterreko mezuak, eta horrek egiten dio interaktibidadea bideoari, eta ematen dio testuinguru bat edo balio erantsia ematen dio. Eta azkena IFTTT da tresna bat, ez duela zertan hezkuntza munduan bakarrik baliogarria izan behar. Askotan erabiltzen ditugun web zerbitzu asko dago, eta horietan automatizazio prozesuak egin daitezke. Hau da, adibidez, gure blogean edo gure webunean mezu bat idazten dugunean, normalean egiten dugun hurrengo gauza izaten da mezu hori baita ere sare sozialetan zabaldu. Tresna honekin adibidez, automatikoki egin daiteke prozesu hori. Azken finean hori prozesuan automatizaziorako eginako tresna bat. Eta hoxe, 3 horiek pixka laburbildu eta jendeari kontatzea izan da ikastaroaren mamia.